Energia subrogatua. Lo que no sirve, que no estorbe. Mami Becky Karol G. Joseluk ez ditu oporrak gozatzen. Bestelako aire batean murgildu dira kaleak, dendak edo telebistako iragarkiak. Gabonetako espirituak edozein agertoki mudatu du. Joseluren etxeak aldiz, beti bezain soil jarraitzen du. Amonak ez omen duelako festa horietan sinisten. Joseluk ere ez, edo bai, ez daki. Edonola ere, gurasoek bizirik zituenean, etxea beretzat apaintzen zuten. Koloretako argitxoak, amonaren ustetan gustu txarreko dekorazioa. Jaiotza? Beste garai bateko jostailu zentzugabeak. Gabon kantak? Hori ez da musika. Musika militarra baino are gutxiago. Olentzeroren oparia. Hori da amona onartu izan duen tradizio bakarra. Eta Joseluri hain zuzen, horixe erostea ahaztu zaio. Kontu larregi buruan. Dena dela, aurtengo festek aldaketa ekarriko dute. Laborategitik irten, zuzenean ganbarara abiatu eta Gabonetako gauzen poltsa handia berreskuratuko du. Amonak nahi ala ez, Joseluk etxea dekoratuko du. Aurten bai, beteko du bere guraria. Jedi Lamar, amonaren kateme kutuna, Mari Domingiz mozorrotuko du. Amona ernegatzeko besterik ez bada ere. Beti baitabil ñiñi katua dela eta. Ene bada Joselu, umea ematen duzu, gainditu behingoz Gabonetako asuntoa, esan ohi dio amonak zigarreta ahoan. Ba zuk utzi erretzeari, erantzuten dio beti bilobak. Urte mordoa eduki duzu nerabe burugabea izateari uzteko. Ondo dakit hori laztana, ondo baino hobeto. Leihoa irekiko dut ke-zulo hau aireztatzeko. Zorrozaurre laboratekeko laborategi zentralak ere kolore zuri nuklearrekoa eskuarki, beste itxura bat hartu du oporren atarian. Gorria du orain tonu nagusia, bola eta zinta gorri piloak hormak kolonizatu ditu eta tokia epelago bilakatu. Ikertzaileek eguneroko bata zuria deslotuta daramate, baten batek erantzi du dagoeneko. Alaiagoak dirudite lankideek, humanoagoak. Urrutiko melodiek ohiko isiltasun totala urratzen dute eta bazterretan kokatu dituzten mahaietan hainbat herrialdetako jakiak daita daitezke, kermesetan bezala. Lankideak, 30 inguru, esperimentu eta ikerketen gaineko bromak egiten ari dira mokadu eta tragoen artean. Zientzia, teknologia, humanitatea, neurrigabeko txantxa dirudi guztiak. Telesail baten eszena. Xanpainaren kortxoa hegan irten da, pop, eta bibaka hasi dira. Topa egin dute Gabonen alde. Merezitako atsedena lan gogorraren ostean. Bikaina izan zitekeen oporren perspektiba, baldin eta Joseluk ez balerama lepoan desamodioaren zama. Gabonetako apaingarriek lan itzela egin beharko lukete oinaze hori samurtzeko. Helgak eskandinaviar ikertzaile gazteak utzi egin du. Sekretuan zeramaten harremana amonak baino ez zekien, eta hastapenaren osteko urratsa ematerakoan, neskak apurtu egin du. Joselu ohartzen da aski traketsa dela amodio kontuetan, baina saiatu izan da, uste zuen oraingo honetan lortuko zuela. Triste dago, etsita. Helga berriz animoso, kopa eskuan lankideekin solas bizian. Gaur goizean Joselu saihestu du, atzo legez eta aurreko egunetan. Helga xanpain gehiagoren bila irten denean, Joseluk burumakur jarraitu dio. Andreak zilarrezko tirak ditu ile argian endredaturik. Musua, bere zurbila, gorri min.. Gizonak betaurrekoak birkokatu eta Asperenga hurbildu zaio. Tromsera joango zara familia ikustera? Aurten ez, lanpetuta nabil, erantzun dio gazteak doinu nordiko latzarekin. Egunen batean gurera etorri nahiko bazenu, amonak eskertuko lizuke. Ez da komeni, Joselu. Hitz egingo genuke. Dena hitz eginda dago. Gera zaitez amonarekin eta bakea eman. Gorabeherak izaten ditu Joseluk amonarekin, baina ez du onartzen inork hari buruzko ezer txarrik esatea. Ez du inondik inora horrelako traturik merezi. Joselu umezurtz geratu zenean, behar baino lehenagoko erretiroa hartu zuen emakumeak, biloba zaindu ahal izateko, ikertzaile ikasketak etenik. Ordudanik zaindu egin du, entzun edo kontsolatu. Mila milekeria onartu dizkio egunero. Gluten gabeko produktu gozoak aurkitzen dizkio, heldutan diagnostikatu zioten intolerantzia, eta gimnasioan behin eta berriro eman du Joseluren izena nahiz eta mutila egundo joan ez. Zer duzu amonaren aurka? Ezer ez, ez didazu ulertu. Gogoko dut zure amona. Pazientzia handia du. Nik ere eduki dut, baina amaitu zait. Zer esan nahi duzu? Helgak bultzada batez Joselu paretik kendu eta aurrera jo du. Neskaren ile-argi lisoak eta zilarrezko zintek sukalderantz ihes egin dute eta ematen du atzetik hauts magikoak uzten dituela iratxoen antzera. Joselu ondoezik jarri da, glutenik jan ez duen arren, dena den zerbitzatu dutena pittin bat dastatzeko ere ez lioke nutrizionistak baimenik emango. Festen komisioko arduradunek bere intolerantzia aintzat ez hartzea mingarri zaio. Aspaldian izan baitzuten horren berri eta sekula ez dira gai izan ezta arto hutsez egindako talo bakar bat ere ekartzeko. Izerditan dago. Adurra dariola, Helgaren topaketak nahastu du. Nola iritsi zen bere etorkizuna halako neska baten ondoan irudikatzera, are Helga amona ordezteraino ere helduko zela. Eskandinaviarra zorrozaurre laborategiko ikertzaile distiratsuenetakoa da. Strongyloides helmintosaren inguruan egin duen lana bizkarroien ikerkuntzaren mundua eraldatu du. Izaki plurizelular hori estrongiloidiasi izeneko eritasun tropikala sortzen denean hesteetatik edo odoletatik mugitzen da. Eta, era berean, bere gaixotasun batzuk apaltzeko edo sendatzeko gaitasuna ere badu. Izugarria! Postu erabakigarriak lortu ditu nazioarteko elkarte zientifikorik garrantzitsuenetan. Xumeagoa da Joseluren ikerketa. Amak eta amonak abiarazi zuten proiektuak. Itxaropen handia piztu zuen eta Joseluk haien lekukoa hartu zuen. Ikasketak amaitzean zeregin horretan aritu zen, amonak lagunduta beti ere. Astiro zabiltza maitea, esaten dio amonak maiz. Beste aldagai bat sartu behar duzu, indartsuagoa, energia gehiago sortze aldera. Ez sudurra sartu amona, erantzuten dio mutilak maiz, ahalduntze gisako bat erakutsiz. Nire proiektua da orain. Ahalduntzea gorabehera, motel doa proiektua. Amonak ebidentziak eskatzen dizkio noizean behin ikerketaren aurrerapenaren frogak, baina Joseluk ezin dio deus erakutsi. Amak eta amonak mutante bat sortu zuten usainaren eta ipurtargi emearen geneak uztarturik, eta munstrotxoari usainargi deitu zioten. Usainaren aldetik zegokion joeragatik,. Historian beti izan duen rola betetzen jarraituko zuen. Hots, odola xurgatuko zuen, tronbo edo odol bilduetan odola ez buziatzeko. Eta odol konexio berriak sortzeko, besteak beste. Aldi berean, ipurtargien geneek emandako organo fotogenikoekin argia sortuko zuen, prozesu kimiko txundigarri baten bidez. Argi hura, behin behar bezalako potentzia lortuta, energia bihurtuko zen. Egia da Stanforden ere hainbat prozesu genetikori esker landare argitsuak lortuak zituztela, baina Joseluren amonaren eta amaren aurrerapausoa kualitatiboa izan zen, animaliekin aritu zirelako. Frankenstein txiki horren sorkuntzak ikertzaileen interesa piztu zuen, baina deskubrimenduak Joseluren eskuetan ez du aurrerapen esponentzialik izan. Ez esponentzialik, ez esperogarririk, ezta normalik ere. Arratoiekin eta xaguekin ikertzen jarraitu du gizonak, baina ostalariak hil egiten dira. Eta izainargiek isurtzen duten argia eta energia oso dira motelak. Hasiera batean Helgak Joselurekin kolaboratu zuen, izainargiaren proiektuaren filosofia bat baitzetorren, Strongyloides bizkarroiarenarekin. Baina lagunaren iniziatiba eskasak andrea gogaitu zuen. Porrot horrek beraien arteko harremana ere higatu zuen. Bitxoak egiari zor, nazkagarriak zeizkio Joseluri. Haiek maneiatzeko pintza bereziak erabiltzen ditu, krokodilo puntadun herdoilgaitezkoak. Amonak izainargiak eskuz hartzeko aholkatu dio behin eta berriro, baina ezin ditu ukitu, ezta nitrilozko eskularruak jantzita ere. Oka egingo luke bare biolumineszente horien gorputz biguna sentitu orduko. Begi beltz handiak ikusten zaizkie eta gasteropodo gorputzak, nahiz eta lau hankatxo txiki garatu dituzten mugitzeko orduan lagungarri. Ezustean biratu eta kosk egin diezaiokete, ahoko hiru ilaratan banatutako 300 hortz horiekin. Mutazioak mutazio, galdu ez dituztenak. Nazkak ez lioke ikerketarekin aurrera egiteari eragotzi beharko, baina izatez, horixe du Joseluk arazo nagusi, arazo aitorrezin. Lankideekin elkartu da, begiak Helgaren gainetik kentzeke. Turroi zati bi nahastu ditu ahoan, bata gogorra eta bestea biguna. Txistorra, pintxo parea eta tortilla ogitartekoa. Nola edo hala polboroi bi irentsi ditu amaitzeko. Bat almendrazkoa eta txokolatezkoa bestea. To gluten festa. Ondoren, laborategitik ospa egitea erabaki du. Amonari Olentzeroren oparia erosi beharrian, 6 izainargi eramango dizkio. Pintzekin hartu eta kartoizko kutxa batean sartu ditu. Horien artean urdintxo, argi urdinkara isurtzen duen lotsatia. Beste kutxa batean sagu zuri bat sartu du. Ziur dago opari hori amonaren gustukoa izango dela. Hainbestetan eskatu dion ditxosozko ebidentzia eskuratuko baitu azkenian, gauza handirik ez bada ere. Agurtu gabe irten eta zabuka heldu da metrora. Ibilbidean zorabiatu da, kakagura larria sortu zaio. Metrotik irten denean, oinez jarraitu barik autobusa hartu du. Gainontzeko bidaiariak puzkerrez kiratsurik utzita, jaitsi eta aldaroka iritsi da etxeraino. Ez du asmatze giltzak sarrailan sartzen. Arnas estuak betaurrekoak lainotu dizkio. Ia itsuturik horma haztatuz ziztuan eta ezinean doa pasillotik,. Obus gisa komunerantz. Bidean ufaka irten zaio Hedi katemea, zapaldu du. Ia apropos. Joselu, berriro gaizki ala? Txerriak bezala jaten duzu motel. Kekerua nabari da etxean. Amonak berriro erre duen seinale eta ohi bezala, Earth Angel edo horrelako zerbait entzuten da. Kokoteraino dago Dubopes egongelako rockolaz eta Back to the Future filmaz. Zama egosten duen bitartean kaskoak ipini gabon kantak gogokoenak entzun ahal izateko. Eta arinago sentitzen du bere burua dringileen dron horrelako hit klasikoen babespean. Komunetik altxatzean, bertigoak olatu haserrearen indarrez sakatu du bidetaren kontra. Errebotez lurzorura erori da. Odolari fin bat dario burutik, lepoan zehar behegaineraino. Ederra gero gabonetako oporrak hasteko modu hau, pentsatu du masaila komuneko lauzekin bat eginda. Akabo bolatxo distiratsuak, girlandak edo apaindutako konifero txikia. Halako batean, begi gorriko sagu zuria bere begien aurretik igaro da tipi-tapa. Antza, Joselu erori denean kutxa ireki egin da. Sagua odolarekin labaindu eta hankatxoak zikinduta aurrera egin du aztarna gorriak inprimaturik utzita. Haren atzetik datoz sei izainargiak. Baldosen gainean arin mugitzen dira zizare itxusiak. Joseluk begi ilun dirdiratsuei begiratzen die bat-banaka. Aho hazegaitzek kliski-klaska dihardute gosetuta. Basatiki saiatzen dira zoruko odola xurgatzen. Hortzak lurrean karraska. Amonari deitu nahi dio, baina hots egiteko ahalmena ere galdu du erorketarekin. Bitxoak, odolaren usaina adoretuta, Joseluren gerri bueltaren tolesetan sartzen dira, bat izan ezik, urdintxo, zeina lepotik igo baitzaio pixkanaka lokiraino eta hor Joseluk begiak itxi eta goitika egin du, konortea galdu arte. Suspertu denean, ohean datza goxo-goxo, amets gaiztoak atzean utzita nonbait. Ez da The Flamingos edo Meghan Trainor entzuten ari, gabon kantak baizik. Lurrin hunkigarri bat heldu zaio, txipiroiak saltsan. Zeruan ote? Ez haatik, amonaren zigarretaren kea ere sentitu baitu. Arras ahulduta betazalak zabaltzea lortu du. Logelako iluntasunean koloreak sortzen dira han eta hemen, lausoak, etenka, semaforoak euripean bezala. Gabonetako trasteak jarriko zituen amonak azkenean? Jaiotza ere bai, agian, den-dena txukun-txukun? Barre batzuk entzuten ditu, gero eta zehatzago. Mesanotxean baso bat ur dago, edan eta estulu egin du. Amona azaldu da talasean. Joselu esnatu zaigu. Nor dago zurekin? Xuxurlatu dio Joseluk afoniko. Espero dut axola ez izatea maitea, baina Helgari deitu diot. Zeharo ikaratu naiz komunean ikusi zaitudanean. Joselu orain zeruan baino hobeto. Helga agurtzeko jarrera duin batez eseri nahi du, baina ezin. Kontuz, Joselu, zaude geldirik. Gazte zientifikoa arduraz hurbildu zaio. Hobeki sentitzen naiz, flakiak jota edozein gisaz. Normala da. Azkurak Joseluren eskua gerria alboa askatzera eraman du. Ez ukitu, agindu dio Helgak, Joseluren eskuei oratzeaz batera. Albo batean zein bestean, azpizunen altueran, bareen azal likin eta hotza sumatu du. Urdintxo lokian zintzilik ikus dezake trabeska. Usain argiak dira, handiagoak, lodi-lodi. Garrasi egin du. Lasai, Joselu, zure konstante guztiak kontrolpean ditugu, jakinarazi dio amonak. Glutenaren eta alergia apaltzen ari dela ematen du, jarraitu du Helgak. Dioptriak ere artatzen ditugu, imajinatu. Tripako minik ez, betaurrekorik ere ez. Eta har gal, 6 kilo galdu dituzu honezkero. Joselu astoratu da. Kendu bitxoak! Beti esaten nizun beste maila batera eraman behar zenuela estudioa, gorago. Ba hori bera egin dugu eta kasualitatez gainera. Komunean erori ez bazina. Kentzeko! Bai motel, berehala kenduko dizkizugu, bizpahiru proba baino ez zaigu falta. Kendu orain mesedez, lokikoa bai bederen. Kolore urdinak bilirrubina jaisten du maitea, azaldu dio amonak. Begiratu tinku urdintxori eta estresa desagertuko zaizu. Helgak lasaigarri bat injektatu dio eta burua laztandu. Emakumeek izainargiak estaltzeari ekin diote eta, hala ere, koloretako argiek bendak zeharkatzen dituzte erritmo irregularrez. Joseluk animaliak lerdeka senti ditzake eta bakoitzaren 300 hortzak gerripean eta lokian iltzaturik, baina mina baino okerragoak dira haien dardarizoak. Bestalde, zolomoetatik irteten zaion kable mordoari erreparatu dio. Bateria batzuei entxufaturik daude kable horiek. Bateriak berriz mezanotxe gainean dauden gelaxka fotovoltaiko batzuetan daude sartuta. Eta energiaren igoera zenbakietan erregistratzen ari dira. Horretaz elikatzen dira gabonetako argitxoak eta gainerako apain luminikoak. Energia hori niregandik ateratzen ari zarete. Halaxe da, ez al da bikaina? Energia emailea zara, gizonen txanda heldu da. Amona pozarren dago. Eskuetan du sagu zuria. Animalien laguna izan da beti eta animaliak testatzearen aurkakoa. Sarritan mintzatu izan da testatzeari aurkitu dioten alternatiba teknologikoaz, interes ilunek berehala baztertu eta desaktibatu dutena. Urtero ospatu dute laborategi animalien eguna, apirilaren 24an. Helgak emandako ziztadak logura eragiten dio, tontotua du adimena. Nire logelan sartu al duzue telebista? Bai, eta zeuk nahi duzun filma ikusiko dugu. Hemen dago Emakumetxoak, Elizabeth Taylorrena, zein polita den bizitza, etxean bakarrik, nahi duzuna maitea. Gabonetako filmak bai horixe, eseri nire ondoan mesedez. Helga eta amona albo banatan esertzen zaizkio lehendabiziko irudiak proiektatzen diren bitartean. Handik gutxira Joselu lo geratu da. Hedi Lamarr gizonaren sabelean urrumaka dabil. Telebista itzaliko dut, bestela parametro hauek zenbatzean nahastuko naiz, dio amonak. Zerbait jango nuke. Txipiroiak? Ez, ez ditut gustuko. Prestatuta erosi ditut Joselurentzat. Sandwich bat daukat poltsan, erdian nahi? Bai, mila esker. Gelako iluntasuna izainargien eta apaingarrien argitxo etenek urratzen dute soilik, eta isiltasunean ez da entzuten izainargien murtxikatzea baino. Helgak oharrak hartu eta ondoren amonarekin kontrastatzen ditu. Zenbat egun gehiagotan antzeztu beharko dugu Gabonetakoa? Galdetu du. Esperimentuak behar adina, deseroso egiten al zaizu? Ez, erantzun du Helgak, gelako iluntzari so. Baina nire bizialdiko gabonik luzeenak izango dira hauek. Barre egin dute eta lanean murgildu dira berriro.